eta gero gauzak asko aldatu ziren. Nire helburua hortara heltzea zen eta hor bukatuko zela pentsatzen nuen, baina gero emaitzak ikuspuntu asko aldatu zuen, batez ere ilusio hori mantendu zelako. Gauzak ez dira pentsatzen dituzun bezala ateratzen. Ama izatea Londres da gero apur baten itxarotia pentsatzen nuen, ez? Momentu hori bizi nahi izan nuelako. Nire helburua ama izatea zen eta gero umea ondo ateratzen bazen, da ondo basoan egoten bazen dena, jarraituko nuen kirolakin. Baina ez nuen riorako ikusten nire burua. Ikusten nuen pausoka noraino heldu naiteken. Bizitzan ez da dena laura. Batzuetan erabakiak hartzen dituzu eta horrek kirol ibilbidea nire kasuan alde batera uzten dute, baina hori egunerokoan bizi behar dugun gauza bada.